2023 eta 2024ko kurtsorako goi mailako ziklo berri bat urten da. Ziklo hau deitzen da sistema elektrotekniko eta automatizatuak. Europatik datorren kurtso bat da, berria. Kurtso honetan gehien bat landuko dira proiektu elektrikoak ez. Gure ikasleak formatuko dira proiektu elektrikoak egiten. Nola petentzioko reglamendua jarraituz, proiektu elektrikoak garatzen, baita gero sistema automatikoak ere garatuko dira. Bukatzeko bai, jorratuko da nahikotxu telekomunikazioak eta domotika. Gero horretaz gain, dokumentazio teknikoa ere egiten ikasiko dute programa ezberdinekin. Kurtso hau behin bukatuta, industriara begira doa enfokea, hemetik lanpostu bat lortu nahi bada, normalean industria munduan lortzen da, bai mantenimendua, bai automatizazioa, bai elektrika, azkenean hirurak doaz elkarrekin, gu atal elektrikoan zentratuko gara pixka bat gehiago, baina ahaztu gabe mantenua eta automatizazioa.